eskatu tabernan bandera pirata. Ros! Ros! María Rosario! Ez da posible. Lehenengo haute naiz. Aiztaki, ez ditzen gaixotzen hasiko, Garaia bada, ha? Hau dekau gauza kurioso. Hasi. Bai, zein da? Iepa Ros, kezkatzen hasitan egon, ze badamakit hemen ordu bete eta inorretzan azaltzen? Ta ama ez da iritsi? Ez ez, honea inork ez du deitu, Abioiak izaten duten atzerapena normala izaten da, gelditxu lasai hor kafetxo bat hartuz aeroportuko kafetegian. Nik hemen dana kontrolatuta daukat eta... Bale, agur. Fenomeno. Kaixo, nire izena Zurine da. Laudiokoa naiz eta orain abestuko dizuet oso lemio. Ze horra juteak, lotza pizkat ematen dit. Giornata e sole, n'aria serena, dopo la tempesta. L'aria Fresca, la festa, che bella cosa è la giornata. Nixili, galdikor, behin eukiko lasai euteko aukerata. Jatteko! Da fronte a te. Amate, gortute agoela. Zer, Rosez dago ezta? Igertzen da. Hau fundamentue. Aizu, ni oso okupatuta nago, Dena dela lasai, indak beti izango duta zuretzako tartetxoren bat. Kafetxo bat nahi? Ez, itxi. Kafetxo bat azena zu engainatuko-ta. Eta zer, berandu torriko dala? Bida, ez dakiz, bakizu Sagrario oporretan daula eta gaur bertan dator Santo Domingotik. Ara, beitu, Santo Domingo de la Calzada. Ze ondo bat bitu, nik... Ez, Santo Domingo, República Dominicana. Aizu, eta abioiak dabiltzan bezala, igual goiz osoan ez dia zaldeko. Eta ez du zer, ez aldaukazun niretzako tartetxoren bat? Bai, iaz egoteko, no te fastidia. Bueno, nigaz kontu zibili, Etxura aldatzen ez duzun hartin behintzat? Baina, honek ze usteu. Gero eta zailagoa dasmatzen hau ikin itxura, itxura txarra aldaukateo? Agur, Robert Redford! Konformatu beharko du, bai, ni baino karragoren batekin. Epa, Carlos! Epa! Ze uste duzu, gaizki alnago eo, Gaizki? Zeba? Itxura eo, ze iruditzen? Ni gauza horietaz ezakite. Bueno, hau Mikel da. Epa. Hau Inazio. Ondo. Bueno, bai. Bea dantzaria da eta koreografia bat prestatzen ari. Oso, ondo. Segi, gero pasako naiz ikustea. Bale. Horren izangoa, itxura ona. Bueno. Bueno, bazpare, aeroportura ditukoet. Nola biltzan abioiak eo ze bestela. Aeroportua? Aizu, zenbat denbora behar du Santo Domingotik Bilborako abioiak? Momentu bat? Bale, eskarrik asko. Baina... Iepa. Home, Michel, zer? Berandu aizea, Ze, Bai, berandu da. Venga. Oitxo. Zer, etorri daia?
Baina zenbat aldiz esan behar dizut ez, zen nahi zu? Ba, kaseta du moti bakarrik. Emango dion nik. Ez. Ez que nola entzun dozenatik zabaldu eta itxi, pentsatu dut. Pentsatu dut, zu beste zer pentsatu beharko zen duke, Sofia Loren. Izugarri gustatu zaida, Mikel. Fenomeno, oso ondo. Nire dantza txiki-txikitatik gustatzen baitzaiz. Ni 11 urtetan ibili nintzen hor dantza talde batean ere, eta dantzako eta habilidadia. Zei, aberra, iritxan da. Jo, aurreskua dantzatu bai. Bai. Mote, introduzio luze hau pasa, zabezea, purua bukatuko zaida. Ligatzen ez dian nigain beste denbora galtzen ez. Earkiaizia baina lanian. Zer moduz, Mikel? Bantxe daizu, Ba, Michel, zer? Zain pixkat. Arregluak eta ze bidez honi dantzan erakusten. Ez barkaz. Zain zala. Arreglo paren bat ere beharko ditu. Bueno, banian. Batzar? Bueno, ba. Pasako naiz datzalekutik, hautako non batean. Bale, agur, Bai, Mikel. besatarte. Aio, aizue, amak deitu aldu edo azaldu alda edo? Keba? Aeroportutik nator, abioi aliatu da, eta aman arrastoik ez jende guztia atera da, baina ama ez. Oso kezkatuta, no? Antxe geldituko zen beltzen batekin mombu. Bueno, favorez, bere dadian, ez zu txorakerik esan. Bai. Ui, zer da hori? Txakurrak izango dira? Zure txakurrak aldia? Neriak ez, iriak alditu. Nireak ez. Ara... Guazen. Puro zarra itzaldingo ja. Bai, eta zu? Ni Xabirota egin naiz, txakurrak amestratzen ditut. Ze interesantea, ze jende askok deitzen digu galdezka txakurrengatik eta egizu erakutsi zer egiten duten. Ina, zer behar duzu? Pistola eta haragia. Bale, baditu Baina pistola borde, Bale, konforme. Hauken duko dizut, Hemen nahiko leku baduzu egiteko? Bai, oso. Iapa! Bai! Xeri, honia. Xeri. Pistola eta haragia. Etzen da. Mendenetatik da. Geldik. Ikustea, bai. Zer, botako diot, haragia? Bai. Jakina, txakurra oezita dago, ez envenenatzeko, ez da? Bai, hori da. Horregatik ez ditu jaten. Beste dut botako diot, a ber. Oso ondo. Oize txintxua. Ez ditu jaten, Eta beste batzuk atakatzeko daude ezita, ez da? Bai. Ira ez du jaten? Gauza kuriosa, bueno, bildu ingo ditut.
Bai. Zetz. Oik zertako dauzkatzu? Ina, Xumari, Merindatzeko. zer egiten du orain? Orain, ataketa defensa. Ontxo. Eta zeinak atakatu behar du? Txakurra, Zu! Ni? Argi bili, Enkeinu bat. Ai, ikusten. Hau... Oile txakur muturra. Ara, pistolakin dara. Bueno, nahiko, Oso ondo. Torri. Hau deretzako. Terrileekin. Bien, txiki. Oi! Xeri, txakurra, xeri. Eldu. Ai, zu. Oso ondo. Oso ondo. Ina, hartu datuak eta sartu, konputagailuan txukun gero. Bai, torri, Xabier, baina heldu ondo, Heldu ondo txakurra. Eskat. Txiki. Oi? Hori ez alda, ama. Ama! Zer moduz? Oi! Ze moz, ba. Oso ondotaz. Ara, Rafa, eutzi hementxe gauzak. Begira ze ofizina txebere daukaun, Bai, ez da? Ai, aizu, Rosarito. Zea, tasixan etorri behar izan deu, Ama, baina ni aeroportuan izan nahi, baina piura horrekin ez zaizute ezautu. Piura, hau zer da? Egitan, ama. Zer gau? Ezin zaituztet bakarrik utzi, Rosarito, ze muz konpundu zeate ba? Badakit, geizki, baina lasai, ze etorri naiz, eta ekarriet zu behartzen artista. Honek ibain salduko ditugula diskoak. Begira, hau Rafa Villafaña da. Hau Rosarito, nire alaba mi hija. Hau Carlos, maestro musical. Eta hau berriz Ignacio. Eta ala, guain denok lanea. Ala, guazen lanea. Baina nola, ama, etorri eta kontatu zerbait gutxinez. Kontatu, geho jardune, Kariben golpei jotzen ez dela, baina hemen, Bueno, joan zaite Carlosekin estudiora, Eta geho joango naiz, zuekin. Agor, etorri amata kontatu. Ui, ze ondo ibili gehan. Bueno, Xabier, goazen. Ez duela eta guzti jarri zaitu honekin. Bueno, egongo gara eta heldu ondo, heldu ondo. Ama eta zer, hotela eta egualdia eta ondo? Ara, igualdia ezin hobia. Eta hotela berriz paradisua. Ina, torri eta karretzazu kafetxo pixka. Ta antxe, begira, afalundoren, antxe biltze ginen salafistaz batean. Salafistaz? Kuadrilla guztia eta hango joergat. Geo, alako segia tokatu zaigu, Ui, una golfa. Geo ezautuko ezo, ze kafetxo bat hartzea, konbiatuet. Ai, ba! Oi, nazio, majo! Da, antxe, salafista sartan, zea, Rafa kantatzezun. Eta nik entzun orduko segituen, pentsatuen, tate! Hauxe da Rosarito behartzuena. Eta honekin bai salduko ditugula diskoak, Ama, baina nola bururatu zaizu Santo Domingotik gizon hau ekartzia? Kompromiso handitia da, hemen ez dago merkaturik. Kompromiso, bueno, zuk entzun eta gero esango jazu. Bueno, eta bestela ze berri? Hemen, emakumia, hauteskunden enpatxoa besteik ez. Denek zure botoa berdeu, zure botoa berdeu. Guain bai gutaz akordatzen dira, baina gero zeo zer behar da nian. Ara, ama, hemen, aiatu zaizu propaganda guztia. Baina nik bidali nuen nire botoa postal batian idatzita. Postal? Esaldu balio da. Ama. Ara horrek garantia eta guzti. Ara. Abioian naiz mareatu, baina, beira, aurpegi hauek ikusi orduko ja konbitularra jatadana sartzen nahi zaite, kendu jazue fotografi guzti horiek, begi bistatik. Eskerrak ez dituzula entzun, lotxagarria. Ara, bate besteagatik ez dakiz errezaka, bestiagatik aizkiezaka. Ara, nazkatzeko maukua. Eta nola ibili dian? Hortxe ikusten dituen lehenguan nik geldon, antxe.
Pazien, dara guardaespaldasekin inguratuta, lotxar. Guardaespaldas, bai, guardaespaldas guk beharko genituzke, behai gusatzeko, no te fastidia. Baina, oiek ze usteue? Arro indabatetik bestea jendeari eskua eman ez da. Inusente zikinak. Jakin nahiko nuke, zeda makiten azpitik, oiek. Azpitik, esango izut. Ara, ekarri zen izkio bainazio maridizea Disneylandiatik Mickey Mouse eta Minnie eta kantzontzilo zerriaiek palakosiak seguru! Zabala, beharko dituzte zer dauzkaten Bueno, barkatu sagra. Zer esan eitzen du, koskabiloz, bai, mutil galantak. Ara. Mira ze arpe. Eta mira ze trajea izu. Denezea, irrifar berdina eta traje berdina eta babu arpegiare kontagiatu iten zaie. Irudi asesoreak ere berdinak izaten dituzte hortxe deneko. Hoi da, poca personalidad. Eta hauek, emakumeak eraman egin behar omen dituzte. Eraman noa. Hankik eukiko espagenu bezala. Bueno. Eta honena zea da, azkenian boto gutxi atera edo boto asko atera, dana kontentu. Paranormala ituketa. Anormalak, ama. Bueno, anormala berdin da. Aizu, eskerrak ez diun inork entzuten, bestela. Bestela, entzun da ere bestengatik aigela pentsatuko lukete. Bueno, ala, hau dan hartu eta basure. Tira. Ta? Ze berri. Igual dira eta euririk egin aldu. Nien eiz enteratu orain. Ze lanea atortzeakoan ilun. Eta mendik ateatzeako ja ilun duta. Egun guzti ja lanean. Hone jakingo, bila, betetik bestea. Beti bezala. Hoire entzun egin behar da. Nik irratian entzun nuena. Ze lehenko unean goiko instantziako goreneko bati entzun nion esaten, eurila fabrikatu egin behar zuela. Hori Jose Antonio seguro. Hoi esan altzun. Aze txorra. Que seas feliz, feliz. Feliz. Es todo lo que pido en nuestra despedida. No pudo ser después de haberte amado tanto. Por todas esas cosas tan absurdas de la vida, siempre podrás contar conmigo. No importa dónde estés, si al fin tú ya lo ves, quedamos como amigos. Y en vez de despedirnos con reproches y con llanto, yo que te quise tanto, pido que seas feliz, feliz, feliz. Te vas porque yo quiero que te vayas. A la hora que yo quiero te detengo. Yo sé que mi cariño te hace falta. Aunque quieras o no, yo soy tu dueño. Yo quiero que te vayas por el mundo. Y quiero que conozcas mucha gente. Yo quiero que te besen otros labios para que me compares hoy como siempre. Si encuentras un amor que te comprenda y siente que le quiere más que a nadie, entonces yo daré la media vuelta y me iré como el sol cuando muera la tarde. Entonces yo daré la media vuelta y me iré como el sol cuando muera la tarde. Esta tarde vi llover, vi gente correr y no estabas tú. La otra noche vi brillar un lucero azul y no estabas tú. La otra tarde vi que un ave enamorada daba besos a su amor ilusionada y no estaba. Esta tarde vi llover, vi gente correr y no estabas tú. El otoño vi llegar al mar y cantar y no estabas tú.
Yo no sé cuánto me quieres, si me extraña o me engaña. Solo sé que vi llover, vi gente correr y no estabas tú. Tú me acostumbraste a todas esas cosas y tú me enseñaste que son maravillosas. Por eso me pregunto, al ver que me olvidaste, pero ¿por qué no me enseñaste cómo se vive sin ti? Fenómeno, Rafa. Fenómeno. Ui, nolakoa dan, ze impresio, Ez topate gaizki, bai. Ez, zuri ze iruditu? Ondo. Ama, nola okurritu zaizu ekartzia? Ez da merkatuik. Baina ondo, nire asko. Atea irikitzea noa. ¿Qué pasa? Zu lasai, Rafa, tú tranquilo. Hori nire kontu, eso corre de mi cuenta, tú tranquilo, lasai, Rafa. Regaluak. Ai, erregaluak. Bai, a ver, atera. A ver, los regalos, Rafa. A ver, Carlos, Atos. A ver, regalatxo, tekarri zut eta. A ver, ze iruditzen. Otxo! Ze impresio. Politia. Eta gizu, ze ondo jotzeuen hauek, Bueno. Espesia da. Bereziz. Frogakoak etorri dira eta gora nire despatxura noa. Ina, ari egon telefonoa eta atearekin, Rosarito, zatoz. Zuretzako ere bai, ba? Erregalotxo txiki bat. Bueno, gero irikiko de jendea zai daukat eta Rosarito, eta solako despresioik egin, A ver, ireki. Ya se karri. A ver. A ver, ze impresio, Zer dago? A ver. ¡Ay, qué maravilla! Ama, hau da regalo. Zer iruditzen, probatu? Bai, hemen! Bueno, que tonta. Oi, ama. Aizu, han, gazte jende guztiak olakoak irabiltzen zituen, Jo, ikus mira, earra. Zuk ere bai, Bueno, gazte jendeak izan de txotxolo. Eta gazteontzako ez aldau ez erredo? Bai, zuretzako ekarri epaz. A ver, Tori. Jo, forma politia. Ondo gorde, A ver, ez dizala bintzat Rosaritok ikusi, Etxeko rona, fenomeno! Aizu, inaxo. Zea, mesedexo bat eskatu behar dizu, Bani hemen debaldeko iketzale hongo. Mesedexo bat besterik ez da, inaxio, favorez. Zer deu. Izateia hola, zea, entzuteko belarrian jartzen dian, ze kasko horiek, Bai, kaskoak. Olako txea beharko nituen. Eta zenbat behar dituzu? Ez dakit, 30 bat. 30? Zertako behar dituzu 30? Dine esan beharralde, sorpresa bat daukata, ezin dizu, hori esan. Badeu baina zeo zer. Karriko aldi ezkizu. Hace sustoa, Bai, honela duena ikusiko da. Listo, grabatzen. Ea, hartu zuen numerotxoak, zintzilikatu, eta froga hause izango da. Ara, hemen gainera igo, lianatik zintzilikatu, oneraino salto egin, eta hemen, oiu ozen bat. Argia, bai? Tira, nahi duzuena. Zena, kenduko dute hemendik. Ai, txon, klaketa eman behar dut. Txon, Tarzanen froga lendabizikoa. Asi.
Ai, tira, nahi zu berri saiatu? Segi ba, impulso pixka geixio, ia jatzen zaren. Ze pena! Tira, urrengoa. Nik saltori ez dut egingo, oso arriskutsua da. Ez ezkizona, oso erresa da, zaiaz. Erresa. Eta zerbait pasatzen bada, Ez dela ezer gertatu. seguru daukat nik. Baina ez zaizula ezer gertatuko, oso simplea da, begira berak egin du. Oso simplea erresa da esatia. Tira, urrengoa. Ez eta hori asuntua, Ni Tarzanen egin gure dut, baina garanti batzukaz. Bai, urrengoa. Ea, zu, zer numero daukazu? 3. Txempsko batean. 3. Tarzanen froga 3. Nahi duzune. Hortxe, oi! Patinak eta guzti. Ea, berriz. Impulsoa pixkat geixioa. Ea jatzen zen. Iapa! Ai! Bueno, vale. Bueno, urrengoa. Ai, klaketa, txun. Hau klaketa egal. Ai, txen, klaketa emango izute, Tarzanen froga 4. Listo. Hortxe! Ai, bale, nahi zu berri, beira, ara iritsi eta han egin oiua, Tira. Bale. Bueno, beira, bideoan ikusiko dugu, eta honenari abisatiko diogu telefonoz, bai? Bueno, gero arte eta eskerrik asko, Bale. Ari jo... Zurroz. Balazti da, Zein petzaten dut oso ondo ingo neukela Tarzanena, baina neska bategaz. Ara, datorren astean etorriko zara seguruenik eta ingo duzu. Datorren asterako? Bai. Pentsabez, nire ilusiorik handiena Tarzanen nahitea zan. Eta zer nahi duzu? Nik gure dut neska bategaz egin, etxeko pasiluan egin dudan bezala. Eta nik balio aldizot. Bai. Tira ba... Jane! Tora, Txaron. Obatu ondo. Ai, ama. Presagoz? Bai. Bagoaz, Bai. Ze izan da hori? Ez da kasoike. Ina karri kafetxo bat. Aizu, Arantxa jarri zaite lasai, nekatuta egongo zeata. Bai. Jarri bai mentxe. Erki biliga, Oixe, ondi biliga baina. Gio, ze hain berdeu, afai bat. Noski, eta argazkiak ikusitakoan. Habe. Azparrak. Sagrario. Inazio Mari, begira. Hau, Arantxa Gurmendi da, gure gia. Gia? Hauken ibidaltzea. Eta gia izatez aparte salsera bat, honek egin ez dituenak. Zei bilizea, Aizu bat urte askotan bizitu da eta deneako denbora izan dut. Ni enteratu nahi danza del vientre eta hori denak ikasi dituzula, Noski. Zuk ezagutzea aldezu, danza del vientre nolakoa da. Ez. Bira, benetan nahi zoragarria iruditzen zait. Polita da hori, Hoxe. Baina okerren azia da, haiek ikuste dituzu eta geho, etxerak zutakoan, hotelea joten zean kuartoen aurrian jarriola, espilioen aurrian, haiei imitatzen eta hain lotxa. Aidakaten garrikia. Bueno. Gu horra gaude, bai. Antxa, eta publiko horrean olakoak egin aldituzu. Gertatu zait, bai. Bai, Bakizu, talde batekin juten zean, beti pixka eta animatzearen edo norbaitek jo behar dula, eta, bueno... Norbait, gehienetan zu izango zea. Voluntarioak ere izaten dira, Bai. Ez beti, Una golfa, Honi ikusi inbertzaio, han Republika Dominikanen nola ibili da. Ez zaitezela hasi, bezala kontatuko deuen benerepean, berengue dantzatzen eta... Bai. Erakutsi behar diezu, nola ikasi dizun. Aizu, Arantxa, da, nik beti harritu nahu giak beti batea eta beste ebiltzezate eta, oiturak eta aldatuko dituzu, Ze beti hemen familia gelditzen da, laguna... Bai, bueno, familiaren arazoa beste bat da, ez? Bai, geho konpontzen da, eta gainea, bai.
urrutiratzen zeanian, gero, bueltatzen zeanian, beste animo batekin bueltatzen zea, Hoxe, goxoago. Eta beste aldetik, bai, noski, bera, jende asko ezagutzen dezu, bai, eramaten dezun jendea, eta baita ere, joaten zean lekuetan ezagutzen dezun jendea. Orduan dudik gabe, harremanak zure relazioetan eta aldatu egiten dira. Nik lehen futbola esate bateako enun bat ere maite, ez? Eta azken urte hauetan maiz jo naiz jokalariekin, realeko jokalariekin, bai, bidaietan, ez? Ta oain, noski, igandero edo astelenetan behiratzen dut egunkarietan, ez? Ja nola dihoazten ligan eta kezkatzen naiz, forofa, baina, bueno. Eta beste alde bat ere badao, ez? Ezagutzen dezu jendea, nun nahi, ez? Ta orduan, oain esate bateako golfoko krisi horita istilu idala, ez? Nik jende asko ezagutzen dut, bai judutarrak direla, edo palestinoak, edo arabeak generalean, ez? Orduan, Jerusalengo arazoa eta gertatzen dianean, bezala, gertatzen dianean, benetan kezkatu egiten zea. Ez da bakarrikan edo zeinek egunkaria irakurtzen dueneko kezka, baizik eta zure lagunak, eta nola egongo diran, da ze gertatuko zaien, eta bai, noski, bai. Nik uste dut harremanak asko, harreman estuak sortzen direla mundu guztian, bai. Zuleku horietan Euskalduna sentitzen zea? Euskalduna, universal, hau universal. Bai, noski. Euskalduna, behan, gauzat esango izut. Nik uste, Euskaldunak, Euskaletik ateratzen geanean, denak sentitzen gehala oso Euskaldunak. Gehiago, guen dio. Autodeterminatu egiten gea. Denak Euskaldunak. Eta Euskara inoiz baino gehiago hitz egiten dugu. Bakizu, esotikoa gertatzen da, ez digute ulertzen, da olako gauzak, ez? Eta gero, Euskalduntasun hori azaltzeko ere beti prest gaude. Bera, gauzako, esate bateako gogoratzen naiz, behin Mexikon, hotel batean, Karibeko hiri batean zen, eta guri harrera emateko, prestatu zuten orkesta karibeño bat, ez? Eta margaritak hartzen da orkestakin, da danak oso guztua. Eta segituan, taldean, bati bururatu zitzaion, oain, guk gure aldetik ere eskerrak eman behar ditugu, ez? Eta segituan ateazun bere maletatik txistua beti eramate omen du, bidain guztietara, eta gertatu zen, talde hartan, zeudela, gizon kuadrilla bat gaztetan dantzariak izanak, edo euskal dantza talden batekoak izanak. Eta segituan organizatu zutenan euskal show bat, eta aurreskua dantzatzen. Iztiaro edarki, baina oso edarki, ez? Eta ni, traumatizatuta benetan. Ibiritan. Ez dakit aurrezkoa dantzatzen. Lasai, eakutxiko izundi. Benetan Euskalduna sentitzen itzan, aurrezkoa dantzatzen ikasi nun egunean. Ikasi izu. Ez dakit, oso ondo, baina pauso batzuk. Inaxopa, ibaki. Kategorin. Artista. Bai. Aizu, kontu xeleberriak eta goxuak, baina beldurrare, noiz hemen, pasako zendoan? Bai. Batzutan behar bada beldur fiktizio bat, ez? Baina, bai. Fiktizioa? Bai, mira, oantxe burura datorkit behin, garai hartan sekuestro asko egiten zituztela, ez, abioiak sekuestratuta. Izan zan bolada bat. Bai, eta zer egin handia dute, egunkaritan irakurtzen dezuna eta, hola, ez? Modak daude, ez? Eta sekuestroa ziela eta behin sartu nintzen, buelo baten, Katmandutik Tailandiara, hola, usten zela. Peligroso. Eta nire aldamenean, nun eseitzen da tipo bat, anik, seituan antzeman nion oso horrarua zala, ez da gainea, ez dakit egiten zituen gauzak, eta karteratxo bat ez du nirikitzen, ez dakizte gauza, eta gero abioitik batetik bestea etorze zitzaion jendea itzeitea, eta nik segituan, hau sekuestradore kuadrilla bat. Eta nila, denbora guztin pentsatzen da, sekuestra egiten badute hemen, oain eta guta nik, eta, esan, onena, laun egitea. Eta, esan, izketan hasi naiz. Eta hasi nintzen, eta ze, eta nola, eta zen bozta noaz bazte, eta berriketan. Eta berriketan da, berritxoa zen. Eta, aizitzaidan, informazio ematen, eta nigo, oindu montre. Azkenean, esan nun, hau, drogakin naztuta dago. Trafikantes. Baina, bueno, gutxienez, etzen sekuestradorea eta nil lasai bukatu nun bidaia. Baina, bai, gertatzen dira gauza. Oi, Arantxita, zu sekuestratutak. Haze aventura, zure gustora, ebiliko zure. Gure herrian ere, badao bat, hola biajetan eta izu arrebili dena. Baina, ua jotea ligatzea. Nun bait. Ara. Asko bezala. Bai, Zea gertu zitzaion. Juntzen eta bueltan, nun ibili ez, Jose Bai, nun ibili ez da. Grezian ibili naiz. Grezian? Eta ze ikusiek eta, Partenon, Atenas, Kreta,
Eta Helenak? Helenak? Mote Helenak hango emakumeak diat. Urren gurtia mereo. Osea, Joseme, aurten nun izan ez da. Aurten Alemanian ta. Zemuz Alemanian ta. Ikusi ditugu. Rini Baia, Bonn, Berlin. Ta Teutonak? Teutonak, nun daude? Oik ez. Hango emakumeak diat Teutonak. Ez diate berrio sartu erramen ziritan nahi. Urren gurtia mereo. Osea, Joseme, aurten nun ta. Aurten Egipton. Egipton zemuz. Basamortua, El Cairo. Eta piramideak, ero legato nitxo, nero! Ari bazekin ba. Zerra zaitu, mina handia hartu dozuela. Ba, jarri zaitzen, nire bezkarganean, ni bajatiko zaitu. Tira, segi favorez, ni bakarrik asko auto moldatzen naiz eta... Orduan, nire saltoa ez jatzua inona iruditu, ala? Ara, konprenituko duzun bezala, zure saltoa ikusteko aukerarik ez dut izan. Balastimi ze aidean ginoia zela, egin dugun buelta mortala oso polita izan da. Aterrizajea, kaso... Ara bai, segi ikusiko dut bideoa eta deituko izut. Hala, tira. Patxi, oain probatan. Amen, Rosaito. Sagrario. Sagrario, parkatu, ze morena zauzen baina. Bai. Bakazin jotan egon zara? Bai, Santo Domingoan. Santo Domingoan, Alberto, nire baian egon da nau. Zer dut hemen kafea eta guzti? Bai, kafetxo bat. Txotxotxotxotxotxa. Bale. Ina, pasadan asteko argazkiak zer inozu? Lasai, illa dena presto daukat eta itzengo diau, Laister. Abisatuko diat. Agur, Patxi. Agur. Rosarito, zer dezu ba? Ez errez, Ina, seguruaren alen bailenin behar dugu, Seguruaren, no? Tiroiaren bateo. Arantxa! Zer, nolatan hemen? Hemen, Santo Domingon izan gehiata. Amakin izan altzea. Baina, esagutzen altzeate. Ez gea ba ez dautuko amazuke, ba, imagina bat aldiz joantzea Arantxa Gurumendi teatroan ikusteran. Teatrora? Bai. Barkatu, Arantxa, zeharu despistatutan nago. Aitortu iezu zenbat urte daramazun zea titiritero mundu honetan. Titiritero, baina upeak giatata. Ba, eta... Aitorketetan hasi behar alde goain. Hasi. Ba, 17 urtegin hasi nintzen teatro egiten. Eta gia izatez aparte... Denetik egiten nik. Josu. Danza albientrekua, Xande, baina salsera bat zehala. Bai. Zein dezu, Arantxa? Ba, zein deten. Teatroa, janizu zure alabak. Euskal teatroa. Hasi zinen, aspaldi lehenengo... Bai, lehenengo hasi nintzen jarrai taldearekin. Bai, eta gero orainekoekin, bai. Bueno, jarrai taldekoekin urte mordo bat pasa ondoren, eta Euskal Teatroa eginez, Eta gero baita ere, bueno, nik uste dut gainea hori ez da ahaztu behar, Garai hartan egiten genituen obrak, Euskal idazlenak, Aresti eta Salvador Garmendia. Arestik euskaraz hitz egiten du. Bai, baina, a ber, Arestin obrak eta guain zergatik ez dira egiten ba? Aizu, zuei galdetu behartzai, zuei hori ez? Ez dakit. Ez, eta baita ere ordea egiten genituen beste teatro unibertsalagoa, euskeratu eta hemengo jendeari beste obra batzuk azaltzen saiatzen ginen. Lan asko egiten genuen. Ez diazu haulakoi kontatu. Ez digu denborik eman. Alde harra dena dela, orduko teatrotik guaingo teatrora, ez? Bai, asko aldatu da. Nik uste dut orduan amaterragoa ginela, ez? Eta zerk mugitzen zigun hortara, behar bada euskal kultura bat egin nahia edo. Ez dakit, beste motivazio batzuk genitun, ez? Behar bada. Naiz eta horretik espentsa, baina kalidadeare zaintzen genuen, Baina, oain bai. Hortaz aparte mila gauzara egin dituzu. Bai. Dantza egin duzure, bai? Rock talde batean ere ibilia zara. Rock taldean. Igual minifalda eta guzti. Noski, batzuk oain egin di europeo, baina guia gara hartan europeo sentitzen ginen. Aile tienes. Noski, gazteaz ginen eta... Lehenengotakoak alare, Rolling Stones eta Beatles eta gara hartan gu ere ze ustezu ba. Bai, gertatzen da, bakizu orduan gertatzen zen, batzuentzako gazteak oso gustora hartzen zuten, guk egiten genuna. Baina beste jende batek, ze kritikak, esan ez, euskal kutsua galtzen genula. Baina, oainik ikuste ditu denean, oaingo rock taldeak eta gogoratzen naiz, eta pensatzen, pentsa, gure garaian gogorra izan zen alde horretatik, ez? Hautsi beharra, barrera batzuk hautsi beharrak, ez? Lehenengotakoak, ez? Lehenengotakoak izango zineten. Bai, lehenengo rock taldea, bai. 5 lagun ginen, eta bai, hortan aritu ginenak.
eta ez doka mairun hasieran. Dana, ez doka mairu hasi zanean, bai. Puntxa, bai, bertako kide bezala hasi ginen. Eta gero berandu gore bikoizketa eta denetik egin dezu. Ba, niri bakizu teatro mundua eta gustatzen zait, eta ezin dut utzi, erabat, eta gero telebista jarri behar zutela, eta orduan bikoizketarako deitu zutenean jendea, ni segituan han, lehenbiziko filan. Honek esatun bezala, salsera xamorra naiz nun bait, eta sagrario, oi parrak inditugunak, Ui, arantxa. Ui, hementzate, ze ilusio. Inazio Mari, lagundu, aber jendea. Baina zertea horri da jendea. Hola, kantatzea. Baina nik zitarik baduen ba. Ze zita eta ze zita. Bea, elkarrekin Republika Dominikanan ibili gea, danak Zumaiarrak, eta hoxe, eta han prestatu den gauza mundial bat egitera datoz. Pasa aurrera danak estudiora. Guantxe grabatuko duta, Lasai. Baina. Pasa. Gaur Rafa Dominikanatik ekarri dit. Orain manifestazio oso bat, gaina manifestazioaren erdian patxi. Pasa. Aizu, Rosarito, zu hemen gelditu, Kieto nik esan arte, abisatuko izuet, Bai, ama. Prestatu inberduta. Bai dela ikusteko. Baina zer egin dute alako misterioak? Ikaragarrizko golfokeria. Da, golfokoa dala eta disko bat bialdu behar hemen dute. Pakia dala eta ez dela eta zure aman erokeriak. Golfura! Ala, Ros, nahikon, kokoteraino nahi joan ja, Bitu, pasoen hastien, zubiek, zaguek eta abar. Eta geur, irutxakurtxarri, niri plastikozko hortensiatan txisen. Hombre! Jesus, Begoñita, baina hori beste horko elementu horri esan beharko diozu? Baina zuzara jefi, Ari bizangotze, baina zuzara jefi, ez da? Bai, baina... Bueno, ni modu guztietara gozo honek astuko nekez, kaseta hau entzuten madozu ondo. Ze badakizu, nire lo batzu txikizena da, eta kantari joan zona. Panto japaino beto kanteta joan aneska, eta gainera, tonadillera. Rosarito! Bia libre! Bagoaz! A ber, zatozte? Baina zer egin bizu hemen? Pasa, Begoñita, hartu kasko hauek, txuletare bai, eta jarri inaren aldamenia. Etorri hona, bueno, beste kompromisok ez baizu bintzat, Ara, ui ardeu hor kantatu behar deu. Haze sorpresa, etzen ben espero, bela, hartu. Jarri iskina batean da kantatu zukeren batzu. Listo, ez da? Carlos, ready altzaude, mi amor? Bai, Kristal, bai. Tira, bai. Hasi gaitezen, Tira, martxakin da. Ui, que nervios. Hemen gara, kantatzeko asmotan, zuekin beste antolatzekotan. Badugu sasoia, badugu animoa, jaiata gau pasa egitekoa. Bergarako beti egongo gara pre, zuek ez da, eta gu joango gara